Imaginatzen duzu ekotxea sareak zure erronkei aurre egiten laguntzen dizula? Imaginatzen aldituzu zure ikasleak ekotxean eta bere ingurumen naturalean ikaskuntza esperientziez gozatzen? Eta gainera kurrikulum gaitasunei lotuta egotea? Imaginatzen duzu ebaluatzeko lagunduko dizuten metodologia aktiboak erailiko ditugula? Eta aurretiko tandorengo atal digitala ere badute? Imagina ezazu. Izan ere, gure eskola programa pixkanaka aldatzen joango da. Ikaskuntza egoeren kurrikulum parametroen araberako esperientzia esanguratsuak eskaintzeko. Egin bat aldaketarekin, egin bat ekoetxea sarearekin.